Iñaki entzun da gero, Saramanen kantu polita entzun da gero, bagatoz hemen azken erantza, eta beti azkenien hain guri izaten den laixiar saletarti azteko ordu heldu jaku. Entzumiko di, gure entzulien hartu emonak, ez da? Dekizan proposamen, botateko kontuek edo entzunimiko zu, bai? Bai, pasan hastien luzetu inakon asuntu eta zin izango izendanak sartu, baina gaur potente gatoz. Pasan hastien sartu etxienak, gaur sartukuz, eta tekniko gure da honien, a ber, lehengua. Hola, hemen gatoz infiltrauek, Gara grabatzen hemendik, lehioatik, uneraino aietu dela Laixiar irratiko saio aietako bat. Bueno, oietako bat ez. Denak aietu dire uneraino, eta hori. Eta bueno, gustat, egerran, segi hola. Zuk esan bizu ez dakit. Gugea, oierren programa guztietan komentatzen dugun random oiek. Hori! Gara oierren gremiokuek. Eta pentsatu dugu oierri kompetentzia pixketiteko gure artean inbar dugula bere oietako bat, bere saiotako bat ahertzer moduz atratzen. Así que abera esmateo zuen gure oin botako txegun erronkie. Eta hori, animo, holan jarraitu. Bale, oin kantoko gu. Bueno, berba bari geratu gara denok, ez da? Bueno, nik ezagutu gotaz, Eta zan bihot, hemen dauen, hasieran berbain dauen eskak irabazia dela gaur Laixiarreko sarize, bai. Bera izan da Maria, bai. Urrengorako Mariari esan bitzegu, Mariari eta beste ekide guztizeri, Laixia erratire etorteko, bizi daitez bizi tartera, ikertzeko marihuanie erretie, dekozen ondori zuek osasunien, ez dakit egonez dani bizan universiadie, baina... Pire indabe? Cuidado. Igual ikestia izango da marihuanen moduko edo. Baina ondo abezten dabe, esan birda, Nik ez dakizia betzen. Enek itzen, oierrena hobetzi huela, da, honek lortu dabe, zoritzonak. Ez dut, hobetzen dabe? Josus. Ez dakit, Quédate mundiala. Terrible. Horri mundiala. Latza. Arri zenan daban baten bat esatera ze kanta da. Legalización cannabis. Escape. Ipintxerik egongo da ero tekniko. Eskerrik asko, hau dizue bialtziarren, Aldozu ipinion YouTubeen zuek, aberzin dan edo beste bat. Gure badozue be, ipini aldozue be aizarietan, Laixiar sale traola erabilit jebe bai, erantzune, gure zuena, edo gure bozue telefono zemakire bai. Bezaizu, jake ondo dekogun. Ia, telefono zemakire, ia ondo esaten duan, Osea, aurrekuen aitortu bihot nire erru izin zela. Baina, bueno, telefono zemakire da, 6-5-lau-0-3-7-9 lau. Da bertara biale aldozue, gure bozue, parte hartu tarte barri honetan edo. Laixiar sale. Traola Laixiar sale bialeke, erantzune, eta... Eta hori, WhatsAppez parte hartzen da zuen eri, izango zugu, mesedez, gero izena ipini, ze asko ez dakigu gero nor sarien. Bai, beste laskatuko txugu guge WhatsApp-etipe, bai? Baina, bueno, alba dozue izena ipini aurrez. Izena ipini, nortzu sarien, da gero jakin egun gupe. Hori da. Eta bueno, a ber, bigarren hazindan. Arratsaldeon Laixiar zaleak. Jo, ikusiot argazki izetan eta entzun zaituet bez, pizkate afizio dekozula garagarduekiko eta zuen grabazio eta me presente dagoela, eta ez dakit, okurri bat igual egin alko zala kata bat, oin online dauzela modan, irrati bidezko kata bat edo lako zozer edo, ez dakit, ikusi inguruen beba dauzela garagardo ekoizliek eta, ez dakit, eurekin igual zozerrein edo, ez dakit, olako zozer, zuek pentsoko zuek, okurri dukatzu zozer. Hala, eskerrik asko. Idea hona, ez da? Wow, dan hori arpeiek aldatu inako. Bai, postasun arpeiek ikusten mai guru. Ez ikusten, baina onerako esan dagoa, zelako idea ona, mondozkun. Bai? Abisa guen, que se garagardo ekoizle taldieri edo, ez? A ber, donazio hori egiten badabe, da guk publizia diengu, trukien. Peligro, igual eurrego bariko ez da birratxa jorik. Ez, da gane, igual, garagardo bitxartien da donetan boskue,
Incluso bideo txuat, Bai, ikusi egin dana reala dala, ondo egin dugule, epaile moduen zuek egoteko. Bai, bine egin aldu urrengo irratsaio baten, saio ez, garagardo kata bat, grabau eta saritara igon ez, bideo eta guzti be, igon ginke. Vale, bai, guztaiako proposamen hori eta al pie de la letra ganea saiatuko gara hori ekarten urrengorako, bueno, tronestin espadametik azte bire, baina, bueno... Hori da, mongotzia vuelta bat. Hori da, eskerrik asko ideia etxek eta, urrengo ezin dan. Aupa laiziar zaleok. Ez dakit azkenengo hanboto alea irakurri dozuen, baina oso elkarrizketa interesante bat urten da Tinderran eta olako plataformen inguruen. Eta guztoko jaten bapur bat gaian inguruen deko zuen iritzia eta botatia ia erabili izen dozuen Tinderra edo Grindr edo olako antzeko plataformak. Eta, hori, zer iruditzea zuen gaia eta. Eskerrik asko. Bueno, hemen aitorpenak, laiziar aitorpenak. Venga, no gure da basi. Hasiko naz, neu personalmente erabili izan dut, da, esto te se ve topau. Pare da, personagaz geratzi da lan bai, da, lagun harreman bat lortzi bai, baina, hor geratu izan da asuntu, baina, esperientzia niri personalmente positibu, zueko kino zuen olako esperientziarik edo... Eskaparate itzela. Bai, azkenien da, arrain merkau bat izango basa moduen, ez? Makaia hau bai, txipiroiek ez, da, apur bat hori da funtzionamendu, bakigu zer dan, da erabiltzen dugu alan dabe, así que... Eta bai bali jau jakiteko zer dagoen modan, ez? Surf, nik eskaletan do. Bai, postureo asko goten da. Ikusten zer dagoen modan, gero. Bai, nipe esan bihot nipe biliot. Bai, nahiko positibo... nahiko zelan esan. Esperientzia hori da. Esperientzia hona aukinaben, positibo aukinaben on ja ez dut ibiltzen, baina nik egitzen esan da bai ibilidot, badau postureo asko, badau rollo txarrasko be badauz, rollo txarras, baina legal juenda ero zera honagaz juenda, nik esperientzia honak eukin joaz, jendia oso ondo konpondu naz, hori. Hori, bai. Aukeratu bat ematak zetzen dozu kointzididu, apur batein. Azkenin argazkiz ikusten duzu, da fizikue ikusi, hori, apur bate gero berba apur batein, ez duzu oso ondo ezagutzen personi hori, da gero geratu, da gero... Nik uste gehienak eure zer dan, eh? Gure gure jakin da zer da, matxasko egon dia, Asko, baina, bueno. Asko ez, baina batzu bai, baina, hor geratu asuntu, Da bitu, gai hau be, zintzo gara bintzo tartien... Apuntau. Gai honek badeko mamixe, así que apuntau ginke. Bai, nik personalmente adibidez ez dut erabili, baina lagunek eta ingurukekoa erabili da bie, eta esperientzia honokin da biela, batzutan igual esan jona, baina, bai, aukerak egoten diela ondo urteetako, bai. Bai, jenti ezagutzeko da ondo, baina azkenien aplikazio berez, arrain merkaue. Hori da, laburpen. Metafora guzti. Hau bai, hau ez, da hau bai, da hau ez. Bueno, segidu daigun urren gaudizioaz. Iepa tekniko, altza volumena! Hemen gatu zatzabe eta larritzetan ni. A ber, hasiera baten beste txoi baten inguruko aipamen batzuk geukagun burun. Batez be haindan beste da zelako gure aurrin. Eta ezautu bihurtzeu zelako. Baina azkanengoko irratzaio entzun gendunin, zela ikasierrek efemeriditan botaban Edward Jenner, justo kasualidadez, pare bat aste harintxu haua, larraitzeke beran iztoixi esplikaztan da, guztako aztan berak danoi esplikati, Hala, venga larraitz, botaxun. Bai hori da, zierrek aurrekoen esan moduen, bastanga edo nafarreria, gaixotasun erderazko biruela, bere garaizen oso gaixotasun larriz esan, eriota asko sortzen ebasana, eta da gaixotasun bat, gorputzen olako granotxo batzu sortzen dauzena, gorputzo zuen zier, olan barizelan estiloko grano batzuk, eta hoxe, eriota asko sortze basan, ez? Baina Edward konturatu zen, behiak geisten ebasen abeltzainek gaixotasune hartu bai, baina ez ziela hiltzen, ez ziela larriki gaixotzen. Konturatu zen, behisek errapietan gizakisek eukiezan estiloko granotxuek eukiezela. Hau da, behisek eurek be,
bastanga gaixotasune pairatzen ebela, gizakisekiko diferenti esana, usteot beste virus batek sortze ebala. Eta, klaro, abeltzainek, beixek gesterakuen granotxo horrekin kontaktu eukine, immunizau egiten ziren, beixen virusegaz. Eta beraz, gizakisen gaixotasune heltzen zanerako immunizaute euesenez, aurretik beixen virusegaz, ez eutzin horren beste afektetan. Orduen, Edwarrek hori ikusitxe, populazio osue beixen granotxo horretako virusekin txertatzie erabakie ban. Claro, virus hori beikik datorrenez, erderazko baka, txerto horreri bakuna dela viruela izenei pinkie erabakie ban. Edwarrek berak txertu eipinke eban eta funtzionete bala basek izen, baina ezek izen segaitik funtzionete eban. Hori lortu ban jakitxe Luis Pasteurrek handik 100 urtera. Honek Edwarren lanien oinarritute ikesi eban edo lortu eban jakitxe immunitate sistemie zelan funtzioneta eban, hori ulertu eban. Eta orduen Edwarren omenez handik aurrerako txerto danei bakuna izena ipinkie proposatu eban. Eta horregaitik gaur egun be, inguruko txerto guztizei bakuna deitzen dutzegu. Bai, hori, edarra iztoi xilarraitz. Ai, barre dioz. Hon orduan badan otaki hau bakuna berbide beitxitatorela. Da ondarun izan amorun, ganarutik. Da, bueno, espero gustat iztoixi eta urrengun etorrikoa gaure txoixan kantu kontari. Itxela. Ai ene bada. Nik atara un moraleja bat emetik. Lehen haiketu egunez pixkat, ertzaine eta polizia zer hori inderkez hori ez tala ona osasunerako. Eta ikusit jau moraleja totala, ez? Beitik etorri da bakuna hori, osasun hori. Así que ez hartu ertzain, bizi hartzain. Bizi hartzain. Osa, moraleja izango esan, totala. Da, bueno, nik ez dakit, hasi txorizitaz berbaiten, da gero beixen asuntu atara dabe, ez dakit nik ze ganaudekien ondarrun, baina... Ganaru igual txorizet dire, ez dakit. Ez dakit, jan txorizek ez den abizan edo, baina... Txorizariz. Bueno, bai, interesanti baina, jakitxe bakuna berbien undi atorren ez. Azken aspaldien nahin bat entzun dugun berbie. Eta, bueno, ondo jakitxe. Efemeritan aipatu genduen, da hori gehiago salduzko, bueno, eskertzen da, bai, eskertzen da. Sakonki eta hone die gure... Zene, aditu, zintzielarizek, erratiko zintzielarizek emendeko guz, gure adituek, bai... Gure bizizaitez biziko zu kontratak. Kultura arluen, da bai zan, da Euskadi erratiko hori txorizen zer aukitzen dauena? Txorizena? Bai. Horren kompetentzi larriz da. Zein da txorizena? Oin etxate torten izena. Dau, Jakoba modoko beste bat, beste barritzu bat. Txorizena ditue? Bai, Urdaibaiko Beer Centerreko... Bene, bai. Honek die, kompetentzia zuzena, horrena, Bai. Joseba eta Larraitz. Asko dakiz honek, eta... Asko. Da, eskertzen dugu, ez? Zuen txuti placer bada, da, eskerrik asko... Eurei eskerra, garbe jakintzu ogeratuko gara. Bai, bakigu bakuna harbi nuen etorren, así que eskerrik asko. Eta hurrenguen ja honek lehen garazik esan den moden, ez? Honek restrizinok eta amaitzen dienien, etorri guana eta sakonki, holako gauzak aztertu eguzen, ez? Hori da. Bizi zaitez bizi barik, oin beste... Txori zaitez bizi. Txori zaitez bizi. Ia tekniko, emon bestati. Apa ekipo, bueno, ikuste topera sabiziela, oso posik nahu zue gaitik. Hola, nola jarraitu bida. Bueno, ni kanta esker nato horrenguen, ze azte nahiko estresau egaz nabil, azterketetan eta, da, aburua poste ostazuen, izango zan hori posible? Bueno, alba da, lehiotik bin esken maitasuna guztetan jate asko, eta ipinen bostezu oso posik egonaz. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko eneko. Da, espero dugu laixi hartzen magazine entzun debe, apur bat zure bizitze postie. Kanti eskaini baripe, zure, ez dakit kanti birrezkudean egune posteko, baina espero dugu, baietz. Ia, estarketak ondurten din, bai? Ze kanta izin da, bai? Lehiotikanen bat, Lehiotikanen? Bi emakumen, ez? Elkar maite du eta... Zer da, lehiotikaندeko izina taldiek? Bai, ez zuzetan. Ia, hemen dator. Elkar maite dugu eta
ez alda nahikoa. Ez alda nahikoa.